Siempre.
Opa, egunon, hemen txegaude, hemen ere, berriz ere, Germanen omenaldiaren egunean. Zuretzat zer suposatzen du egun honek? Ba, oroimen bat. Hori gogoratzea, oraindik nahiko unkigabia da. Eta pentsatzen dut hori ez dela egoera, ez dela oraindik behar baina aldatu beharko litzekela. Nolabait rekonozitua izan beharko litzekela eta oraindik ez da rekonozitu, horrek esan nahi du pasatu dira oinbeste urte eta oraindik egoera berean segitzen dugula. Gobernu diferentea pasatu dira Madridik, nola eskuinekoa, nola ezkerrekoak esaten dutenak sozialista, baino sozialistak ere ez dute ez erregin. Eta bidean jarraitu beharko dugula borrokatzen hori rekonozitu arte. Gaurko eguna zuretzat, zer suposatzen du gaurko eguna zuretzat? Bueno, 41 urte dira eta ni Elekain nengoen Germanekin batera eta orduan dena. Oso egun krudelak izan ziren guretzat, esanen nuke Iruña haundirako, Nafarroa, Euskal Herrirako ere bai, eta hori dakar memoriara, ez, egun honek, batez ere, gero sentiberak denetarikoak. Bero gehi urte pasa dira, oraindik ere autoriak impunitatean bizi dira, hala ere, Sarpien 78 gogoan elkarteak lanean dabil oraindik ere, zuk uste duzu, noizbait autoriak epaiketara eramango direla? Bueno, gustatuko litzaiguke. Estatu Espainiako, osea espainol estatuko justizia pues ezagutzen dugu. Badakigu zer den orokorrean, salbuespen batzuk gutxi badaude ere bai, baina bueno, ikusten ari gara Kataluniarekin eta hainbat gauzakin eta esperantza gutxi dugu. Hala ere, gustatuko litzaiguke estatu aldetik ba zerbait aitortzea oso historia berezia izan zela eta prestatua. Eta, bueno, haien artean bizirik dago oraindik 82 urtekin edo Martin Villa, barne ministeritza momentu horretan zegoen, eta, bueno, ari gara borrokatzen epaiaren aurrean eramateko. Momentuz, badago sartuta Argentinar kereian, eta gustatuko litzaiguke hemen ere lortzea. Posible, dena da posible hil arte, baina oso zaila ere bai. Mi esker, benetan. Vale. Bueno, Patxi, kolaboratzei lehoia eta ja ere San Fermietan ere bizkat kolaboratzei pixka bat egiteko. Gaurko eguna berezia da, zer dela eta gertrutu zara kalanetara? Oso egun berezia dugu, dago dara bazkiko 41 urte egunet etortzen. Uste hilein zortziero, bueno, hemen gure kide eta lagun German izan zena garbitu zutelakotz, eta bueno, pues, hemen etzen inorre paitu etzen egia egin, etorren atzetik gabitza eta dara bazkiko 41 urte eta urtete urtera, indar gehiagorekin biltzen gara omen, gauza bat argi dugulako. Gure lagunari egiten genioken omenaldirik oberena da, berarekin gertatu zena, berriz gerta ez dadit horretarako ari gara borrokatzen gaurko gunea, eta baitara egia ezagutzeko. Hemen terrorismoaz asko hitz egiten dute, baina unen inguruan autoridadeak edo
ez dute kasuik egiten, baina herria hemen dago eta hemen gaude gure herriarekin, gure laguna omentzeko eta zer gertatu zen argitzeko behingoz. Dola gutxi, eskuin muturrak, Nafarroak ateratako legea biktimei zegokiena salatu izan zuen, eta bertan enbate kaso daude, bai biktima polizak erelakoak eta guzti, horrek zer suposatzen du, bai Espainiako gobernuak kenduko alu. Pues suposatzen duena da, hemen egia ez dela jakin nahi, hemen beraiek eskubide osoak dituztela nahi dutena egiteko, eta hortan segitzen dutela, eta guk erraten dugula hemen justizia, egin behar dela justizia denontzat, eta gehien bat, herri zapalduaren ark izan dituen biktimen inguruan, gure babes osoa eskaini behar dugu, eta aldarrikapen osoa ere. Ezin dugu onartu, hemen zu segunetan hortzaren hiltzen batzute ez dela deuspasten, eta bertze batu deus gertatu ezpazai ere kristoin kampainak egitea. Hemen Madrilek ez gaitu utzi nahi egia zein izan den kontatzera. Relatoa nahi dute beraie kontrolatu, orain arte hainbertze gauz kontrolatu dituzten modura. Eta gu horren kontra gaude, eta gero eta poza hundiago zari gara, badakiku Madrilek ez digula deus eskainiko, lege horren kontra errekurritzen badu, bera ultasunaren nolapait keinu bat edo, realitate bat erakutsi nahi du, eta bueno, pues, gu aurrera segitzeko gogoz berritzere. Memoria eduki behar dugu? Nola? Memoria eduki behar dugu? Bai, memoria, claro, behar beharrezkoa dugu memoria, gauz guzietarako. Gainera, guk daukagun historiarekin, bueno, klase borroka izan da hemen, klase bateko kidea gara, klase horren interesa babesten ditugu, eta hoe dire podore eta administrazio goi mailatik zapuztu nahi dituztena, baina bueno, gu hor izango gara. Berritzere ikusiz, horrei dela 40 urte ze gertatu zen, eta 41 urteen buruan hemen nola biltzen den jendea, egia zein izan den aldarrikatzeko eta justizia eskatzeko, bueno, pues horrek oraindik inder gehiago ematen gaitu, eta badakigu azken finean gure helburuak nolabait ere lortuko ditugula. Osoni, eta mi esker, Patxi. Bai, zuei. Aupa, zer dela eta etorri zarete gaur omenaldi honetara? Pues urtero etortzen gara, zeren oroitzeko zagertatu zen 1978an Germanekin hemen ez zutela. Ta oroitzeko beti ez errepikatzeko. Zuretzat adibidez, zer suposatzen du gaurko egunak? Oso inkuigarria da eta gainera urtenen eta hilda eta urtero etortzen zen ta bueno, lehen emozionatu naiz pila bat. Baina bueno, ere oroitzeko berataz. Memoria garrantzitsua da, azken finean. Oso. Da, onelako krimen latzak salaketa egitea ere oso importantea da zuentzat, suportatzen dut. Bai, noski. Noski, bai, adibidez hori Martin Villa auziperatzeko, zeren dago kanpaina hori egiteko, ez? Da, jende guzti hori ateratzen bazekeria hau duainik, ez? Espero duzue noizbait autoreak edo epaiketa batetik pasatzea? Ez. Pues igual estatu espainolan ez, baina dirudi igual Argentina norbaite pasatu daiteke hortikan, ez? Hemen Espainian ni ezin eskoa iruditzen zait. Beti egonda impunitatea eta ber nortzen dugun noizbait ez egotea. Eta jarraitzen du egoten, bitu ze kamiseta da magun? Ez. Makro sumario bat gehiago izango dugula garai honetan, ez? Hori dirur, Germanena diruri zela frankismoren garaian edola, baina betikoan jarraitzen gara. Noiz baitik iritsiko gara momentu atetara non enbeste kasu aklaratuko diren? Bueno, ni pentsatzen dut ja urrengo generazioa, osea, gure umena ja ez dutela pairatuko olakoa, baina bueno, ja ez dakitea, zesan. Ni etxat bide bakarra da independentsia eta orduan bai, lortuko dugula zerbait. Oso ongi, mi esker. Zuei. Gaurko eguna zuretzat berezia da? Bai, zein gati oroitzapenak pilo bat dauzka, orain dela urte pilo batekoa, gainera nengoen Iruñan hiru ume nahiko txikiekin da, nahiko moida izan duzan, bai. Nola horretzen zara momentu horietaz, oso beldurgarriak?
beldurgarria, dardara jendea, korrika, batzuk esaten zuten gauz bat, beste batzu beste bat. Bueno, izendu zen kristoin nazmena gainera. 41 urte pasa dira Germanen hilketaren geroztik, oraindik ere kasua aklaratu gabe dago, nola ikusten duzu egoera gaur egun? Ba, ordua da ja, gaia egiteko zerbait, baino badakizu hemen gauzak joaten direla oso geldi eta gaiagolako arazoak, claro. Memoria importantea da batez ere generazio berriei irakasteko, ezta? Bai, bai zengatio, oraingo gaztaroak ez daki zer gertatu zen. Aitak eta amak askotan esaten diegu, baino olako giroa gutxienez ikuste zatela. Urtero egongo zara hemen? Ba, egote naiz eta egongo naiz. Bai. Ni esker benetan. Venga, zuei. Venga. Bueno, Sabino, urte bat gehiago hemen ere, zuretzat zer supertzen du urte bat gehiago hemen egoteak? Justiziarik ez da, hola, hori lehendabizi. Oraindik ez dugula egia lortu, baina bidean gaudela edozein kasutan eta horregatik baikor gaude. Aldarrikatu behar dugu betikoa, justiziarik ez zela lortu, garai hartan, eta ez da 40 urte hauetan zehar, eta, bueno, segitu behar dugula justizia eskatzen eta erantzunkizunak. Aurten bereziki Martin Villari buruatu nahi dugu bere ardura eta polizia kriminalaren ardura guzia. Dola gutxi Argentinan egon zineten, epailearen aurrean kasu hau kerela ipintzen, nolako izan zen esperientzia hori? Esperientzia oso positiboa. Ez dakigu nola bukatuko den asuntoa, ez dago ezer bermatuta, baina zuk pentsazazu hemen 40 urtetan zehar epaitegi guztietako ateak itxiak izan ditugula, poliziari ez dela inongo epaitegitan eseri, eta Argentinak tok-tok atea joka hasi bezain pronto errezibitu egin gintuzten, deklarazio luzea egin genuen epailearen aurrean, fiskalaren aurrean ere, eta ongi hartu zuten guk aurkeztutako kereia. Orduan, bakar-bakarrik hori guretzat oso importantea da. Eta hemen, etxeko gizartea, estatu mailako gizarteak ikustea, hemen, nola, izten dituzte ate guziek eta Argentinan kontrakoa gertatzen dela, bueno, gure eskakizunen alde dagoen jendearen zat oso importantea. Eta Martin Villa eta errudun guztientza, ba, bueno, kolpe bat, dudarik gabe. Etorkizunean kasua aklaratzea espero duzu, Polikia zigara aklaratzen, orain hilabete batzu lortu genituen barne ministerioak izkutuan, 11 giltzapean, zuen txosten poliziala lortu dugu, eta importantea izan da hori, lortu dugu baita ere, hemen Iruñeko epaitegitan zeuden sumarioak ikustea. Orduan poliki, bueno, irekitzen ari da bidea eta hasi gara ikusten ezen. Orduan alde hortatik kontent. Gauza asko eta asko, oraindik izkututa, ikusi gabe, Nafarroko Parlamentuan bere momentuak eskatu zuen dokumentazio guztia, 11 dokumentu desklasifikatzea, ez dugu lortu, baina bueno, al tiempo. Mi esker, Sabino, elkarrizketa hauegatik eta zorte ona. Ba, mi esker zu, beti bezala. Hobeto entzuko duzue. Si las personas estén aquí a la izquierda, os movéis hacia la parte derecha. Gipuzko arbat, Germanen omenaldian, zer dela eta gerturatu zara ona? Hore, Germanen omenaldia etortzea da urteroko kontu bat egiten duguna, ba, aldarrikatu behar delako, ez? Ba, 1978an egin zen sarraskia, ba, ezin dela gehiago errepikatu,
Eta zoritxarrez, bueno, berriro bueltatu gara legislatura honetan atzera egin dugu, ba, bueno, guk aurrera egiten jarraituko dugu. Gipuzkoan ere ezaguna da San Ferminetan gertatutakoa? Bai, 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 Gipuzkoan ezaguna da, eta ezaguna da Astigarragan Joseba Barandiaranena, eta bueno, guzti hori oso ezaguna da guretzat, behintzat gure garaian izan zelako. Zuretzat, zer suposatzen du gaur hemen egoteak? Bueno, barruak asko mugitzen ditu, ze hau oso gorra izan zen, baina konturatzen garena da, oraindik aurrera egiteko zenbat oztopo diren, ez? Bueno, ba, elkarbizitzan pausoak emateko, beste garai batzuetan gaude, baina elkarbizitzan pausoa asko eman behar dira, eta lau urtetan nik uste dute Iruinan eta Nafarroan pausoa handiak eman direla, baina orain, bueno, zoritxarrez berriro atzera egiten ari gara, eta espero dugu egindako guzti hori ez dezaten zapuztu, ez da? Etorkizuna beltza ikusten duzu? Bueno, beltza baino lanean jarraitu beharra. Eta gaztedia pixka bat, hori, ba honetan, klabe hauetan jarri beharra, eta lan egin behar dela, ez? Euskal Herria eraikitzeko elkarbizitzatik, eta, bueno, nazio bezala. Mami, esker. Zuri. Como demostración de nuestro compromiso en la consecución de verdad, justicia, reparación y garantías de no repetición, cantaremos la canción Illarria, contando con la presencia de nuestro algo más que entrañable Fermín Valencia, el juglar de la memoria de Nafarroa y muchas más cosas.